Urtero, ikasturtearen hasieran, ikasleek izena ematen zuten ikastetxeak antolatzen zituen jardueretan. Jardueren artean, gimnasia ritmikoa, saskibaloia, futbola, errugbia, zeramika eta pintura zeuden. Hainbeste gauza zeuden aukeratzeko oso zaila zela erabakitzea. Baina Amaiak argi zeukan. Egun batean, klasean zeuden bitartean, irakasleak jarduera bakoitzean norra apuntatuko zen jakin behar zuen, taldeak sortzeko. Orduan, errugbian izena emateko ordua heldu zenean, ume batzuk eskua altxatu zuten. Haiekin batera, baita Amaiak ere. Amaia, jaitsi eskua, pinturara apuntatuko gara, errugbia mutilentzat da, esan zion bere alboan zegoen lagunak. Orduan Amaiak, kasu eginez, eskua jaitsi zuen. Etxera iritsi zenean, nebari esan zion, azkenean etzela errugbian apuntatuko, iritzi aldatu zuela eta pinturan apuntatuko zela. Orduan nebak guztiz harrituta esan zion, zergatik aldatu duzu iritziz, Amaia? Zuk oso argi zenuen errugbia egingo zenuela, hori da benetan gustatzen zaizuna. Amaia oso pentsakor geratu zen. Bere nebak arrazoia zuen. Berak benetan nahi zuena, errugbian izena ematea zen. Zergatik izan behar zuen mutilentzat bakarrik. Nebak begirada triste bat sumatu zion arrebari, segurtasunik gabeko begirada bat. Honela ikusi zuenean, hau esan zion. Amaia, ez dakit zerk eragin dizun iritziz aldatzea, baina pentsa ezazu benetan zer nahi duzun zuk. Errugbian jokatu nahi baduzu, jokatu errugbian. Margotu nahi baduzu, margotu. Baina ezerk ez zaitzala eragotzi, zuk egin nahi duzuna egitea. Beraz, ondo pentsatu. Bere neba zen etxean gehien babesten zuena. Amaiak, amari eta aitari errugbian jokatzeko esan zien azken aldian, ez zeuden oso ados, eta nahiago zuten beste zerbaitetan apuntatzea. Baina, zer egin nahi zuen benetan Amaiak? Biharamunean, tutoretza klasean, Amaiak eskua jaso zuen. Esan, Amaia, esan zion irakasleak. Errugbira aldatu nahi dut. Irakasleak oso harrituta baieztatu zuen. Bapatean, gelako beste ikasle batek eskua altxatu zuen. Andereño, nik ere errugbira aldatu nahi dut. Irakasleak, guztiz harrituta, Amaia eta Leireren izenak apuntatu zituen errugbiko zerrendetan. Ze ondo, beste bilokalari berri, esan zuen gelako ikaskide bateko sopozik. Amaiak eta Leirek elkarri begiratu eta irribarre egin zuten. Zerrendak atera ziren lehen unetik, beti nahi zuten errugbian izena eman. Orduan, desiatzen zuten bezala apuntatu ziren. Beste ezerk axola gabe. Amaiak ikasi zuen, gauza bat egin nahi baduzu, egin behar duzula. Ezerk eta inork eragotzi gabe.